Hemen dira argi eta garbi, bi heroi, zeu bezala, gezur eta esamesak deusesteko prest. Egiaren indarrarekin usteak desegin egiten direlako. Lagunduko diguzu egia ostearen kontra borrokatzen. Argi eta garbi, munduaren amaieraren kontra. Meteorito bat lurrera hurbiltzen ari da planeta arriskuan jarriz. Narrasti ziborg erraldoia. Aizkolari zombien ejertzitoa. Baina planetarentzat benetako mehatxu bakarra, klima aldaketa da. Zientzialarien 1989 bat dator esatean, ez dela lurraren ziklo natural bat. Eozeno garaian temperatura asko igo zen, bai, baina 5 gradu izan ziren 10.000 urtean. Gaur egun gradu bat igo da mende terdi eskasean, eta gertaliteke beste 4 gradu igotzea datozen 100 urteetan. Kontua ez da jeinu gaizto batek lurra suntxitu nahi duela satelite bero emaileen bidez. Ez da txinatarrek Amerikako ekonomia kaltetzeko asmatutako zerbait ere Trumpek dioen bezala. Klima aldaketaren errua, geurea da. Sorburuan egutegi efektua eragiten duten gasen isurketa handia da, gehienetan, erregai fosilak erabiltzeagatik. Temperaturen igoera bortitzonek hondamendi natural handiak eragiten ditu. Pentsa, 25 milioi lagun etxerik gabe utzi dituzten giza hondamendiak. Gainera arazoa eragin duten herrialde aberatsek ez diete pertsona hauei errefuxiatu izaera aitortzen. Hala ere erabiltzen dugun energiaren 80% erregai fosiletatik dator oraindik, eta gero eta gehiago gastatzen dugu. Dena den, ez espero pelikuletan bezala heroi bat etorriko denik mundua salbatzera. Klima aldaketa ukatzea arduragabekeria da. Horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundia esfortzu handiak egiten ari da eta 2019an klima aldaketari aurre egiteko zentroa zabalduko du. Baina erakundeak ez dira lagundu dezaketen bakarrak. Guztiok egin behar dugu lan gasen isurketa murrizteko. Tresna elektrikoak entxufatuta edo standbyen ez uztea, autoaren abiadura murriztea, kontsumoa gutxitzea eta garraio publikoa erabiltzea. Izan ere, zure aldaketa txikiak dira, mundua salbatzeko modu bakarra.